Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurko gazteratu saioa Gartzainera hurbildu da. Bertan, Aritz Elizegirekin bilduko gara, berak erakutsiko digu herria. Saioa bukatzeko berriz, Ane Barkosek Dona Apellaniz elkarrizketatuko du. Eta gaurko gazteratu saioan Gartzainera hurbildu gara, bertan Aritz Elizegirekin elkartu gara, arratsaldeon Aritz. Arratsaldeon. Bueno, hasteko eta behin, egiguzu aurkezpen txiki bat, zertan zabiltza momentu hauetan? Pues ni aitzen ez Iruñeko enpresa batean mantenimiento moduen, egunero ditut gantorri lanetik etxera txitilanera, eta ole biltzen naiz. Ederki, bueno, gaurko saioan zure herrian inguruan aritu behar gara, Gartzainen inguruan. Hasteko eta behin, egiguzula aurkezpen txiki bat herriaren inguruan ere bai, non dago kokatuta? Pues Gartzain dago Baztango 15 herrietako bada, erdialdean kokatzen da, Iruñetik 45-40 minutu inguru, Donostitik ere bai, 40 más o menos, eta hor egoten gara, hor bizi gara. Ubikazioa bi nagusitatik erdibidean ez, orduan? Bai. Eta populazioa dagokionez zenbat pertsona bizi direnen? Hemen bizi gara 200 eskas, ez gara jagatzen 200era, eta 4 auzotan gaude banatuek, 200 horiek, eta hola bizi gara. Eta hauetatik gazteak zenbat izango zineten? Gazteak gara 20-30 inguruen, segun hor kointzideratzen den gaztea, segun horrez, Harik eta zarren, 35 urtekin horrenik gaztea gara ere bai, Eta herriek kaleko bizia handi badu? Bai, astetartez, egiarran orai ude aldera aurrek etola gaten dire piztinara, eta gu lanangatik etola, astetartez ez gara sobera hurbiltzen plazara, asteburuten bai, elkartzen gara plazara haunitzetan, hortzire lan beti gendetan hemen pasten dugu, eta hortxe goten gara. Orain ikasketen inguruan aiko gara pixke bat, aurrek eta gazteek non ikasteko aukera izaten dute eta nola izaten da hemen ikaste prozesua? 3 urtetatik 11 urte arte bitarte Gartzaingo eskolan egoten dire, gero ESO erten den hortara gaten duen dire lekauzera, lekauzen iten da 4. DBH arte, eta gero batxillerriteko aukera institutu hortan ere bai badago, eta gero ja FP edo olako gauzek Elizondon berean badago, Beran, Iruñen, ja bakotxak ze ikesi nahi duen, harat hurbiltzen da. Haunizetan belaunaldien arabera izaten da, baina zuk zure inguruan zer ikusten duzu, jendeak unibertsitatera joan da gehiago edo formakuntza profesionaletara? Nik zauntu dut, laguneko nire inguruko gehienek indugu denek FP bat, batzuk ez, baina bertza hunditzek bai, edo gandire batxillerretik, baina gero gandire FP batera, gehienek, gero, ez dakit, lan okazio gehiago izateko aukerakin edo denak FP bat indugu. Eta hizkuntza ereduetan hemen zen izaten da hautatuena? Guk hizkuntza beti Gartzainen beti euskeraz egiten dugu, eta nik ere estudiatzeko beti euskeraz ikesteko aukera izen dut. Bai lagun batzuk bai Iruñen Donapea eta olakotan ikesi behar zentzuten erderaz, euskerako iketzagolako, baina nik beheran tola beti euskeraz iteko oportunitatea izen dut. Eta herritarren artean ere bai, hizkuntza unten ez, euskeraz ere solasen zarete? Bai, euskeraz beti. Guk lagunen artean Gartzainen eta inguruekin elkartzen garelek Baztango gola, beti euskeraz. Eta lanai dagokionez, hemen gaztek baduzue aukerai, baduzue lan eskaintza? Egeran Gartzaineko herrien eskaintzik ez da, gero Baztanen ere mekaniko bezala badire tailer batzuk, baina normalean gamarra gara Bera, Lesaka, Iruñera, Donostire, hemen lan eskaintza hundik ez dagolakoz. Orokorrean, dauden lan eskaintza horietan, ze kondizio daudela ikusten duzu? Bueno, gu gazteak denak pastuzen dire hortik, baina uste dut gaudela beti lan zikinek edo
Edo, bueno, orduek sartuz, lana ez hain goxua, ez hain komodoa, baina, bueno. Denborakin irabazten den zerbait, ez? Komodidade hori. Hoxe, espero dugu benpin. Espero dugu, ida. Eta kirol kultura arloan zaukera ditugu. Pues kirolan aldean, bada Elizondon Giltxaurdin iten da futbolean apuntetzeko oportunidadea bada, pilotan ere bai Elizondon, txaruta taldeakin, gero rugbin ere bai bada, eta kulturan pues, badire dantza taldeak, gero bada musika eskola ere bai, nahi bada, eta hola. Aukerak barra hemen bastanen. Nahi zen ezkero bai. Eta aisialdia, orokorrean, nola ematen duzu denbora Gartzengo gaztek? Gartzengo gaztek, egerran asteburuten eta hola, beti launbetetan eta hortzileretan afaltzen dugu elkarrekin, batzuten gaten gara, bertze batzuten ez, ezin da beti. Eta gero planen bat hola, mendire gaten gara igual batzuk, o pilotan haitzen gara, o iten dugu zerbait. Eta gero, gehienetan elkartzen gara besteiteko. Beti gaten gara barat, edo bestan ondauden harat hurbiltzeko. Desberdin ezaten da ez, urtean zehar, eta gero udai izten denean, udan besta denboraldia zen da ez? Bai, udan astebururo erten dugu benga, norat gamar dugu gaur, eta izaten da aukera bat baino gehiago, eta gaten gara toki betera, gehiengoak nahi den tokire gaten gara. Eta neguen ere Elizondora beti bada zerbait nahi izen ezkero, eta orden beti gaten dugu. Negu izango zen aurre denboraldie eta udaia denboraldie. Hoxe. Eta harremanei dagokienez, nola sortzen dire herritarren arteko harremanak? Gu txikiek geralaik eskolan, Gartzengoen artean egiten dugu harreman bat, eta gero institutuan gaten garelaik institutora, hor sortzen dire, bastango bertze jende guzti etortzen da, gero pilotan apuntetzen bazaran egiten duzu bertze batzu, futbolian apuntetzen bazaran ere bai, eta horren egiten duzu bertze kuadrilla giro bat edo Gartzengoez aparte. Horren geografikoki ulertzen dut, azkenean bastango jendeakin ez, eramaten zaretera. Bai, bastango toki puntu batzutetik bai. Eta inguruko Maderreka eta Bortziretako jendeakin ere baduz harremana? Bai, nik pertsonalki Bortzirietan estudiotu nuen, gradu superiorra eta han klaseko lagunekin dituen, eta harreman polite botaiekin ere bai. Eta orain gazte mugimenduen edo giza mugimenduen inguruan nahiko gara pixke bat, lehen erran duzu, gazteak elkartzen zaretela, baino elkartasunare badagoela errango zenuke? Bai, adibidez, Iruritan Marden kantera erdiz biziriken aldeko manifestazioan eta gauza horietara Gaztengo gazteak elkartzen ginen, eta gatekin elkarrekin, edo olako mugimendu betzuk egiten dugu, izeten direlaik, eta saiatzen gara alik eta jende gehien edo gaten mugimendu horietara. Eta bai Gartza mailan edo Basta mailan ere bai, ze mugimendu aurkitzen ditugu? Hemen orai gai badire mugimendu betzuk dire Lekauzen dago Aroztegiako hoi, Iruritako erdi zen kantera horren buruz, gero Aizkunen ere atra da, bertze kantera baten berri, eta horiek dugu, ez? Eta arlo sozialeko elkarteren bat badugu? Bai, guk ibiltzen dugu soziedade bat inginuen duela urte batzuk, eta gazteak orai elkartzen gara denak sozidadean, trago bat hartu biztertean, elkarrekin elkartzeko toki bet, eta hori ibiltzen dugu gehien bat. Eta gaztetxeren bat dugu? Bai, gero soziedadea azpiko aldean, lehen ibiltzen ginen, orai denak sozio garen ez gara gaten, baina lehen ibiltzen ginen soziedadea azpiko txoko bat bezala, eta hor elkartzen ginen, neguen batez ere, hotzakin edo elkartzen ginen hor barnean, uden beti kanpoan hemen, baina... Aritz, momentu hauetan zure ustez zeintzuk dire, edo zein da gazteak dituen edo duen kezka nagusia? Gaur egun, bat hola ipetzen dugune lagunen artean da gasolinena, ez? Etxetik lanera mugitu kilometro handitzen dugunek eta hoi, gasolinen prezioa edo etxetik kanpo bizitzera gateko ere bai, orai argi godela, dena dago igua janari, ez da zer, pereza hundi ematen du aman ondoti lekutzea. Eta, hori dire, ipetzen dugun bi arazo handi edo, beti horiekin ibiltzen gara.
Eta hemen gartzainen baduzue aldarrikapen emat pendiente? Bai, pues gartzaine, pues astuen aipetu duten bezala erdizeko kanterai buruz. Gero gartzaingo herrien piztina bat ere batuko nuke. Oraingo egiten duen beroekin ez dugu aukerik ateko piztina batera. Bakarrik Elizondokoa dago hor eta horra inbertze jende ibiltzen denez, ez dugu denendako tokik. Horren hor deialdia, Joseba Otondoi, hemen ere bai pizina bat jartzeko, ez? Hoxe, nahi den tokien batu baino bat. Bai. Ikusten dugu Elizondoan hor atzekaldean jarriko ditugu iruditan, bada Belaionak hor pizina hon bat jartzeko. Orain kontzientziazioaren inguruan galdera pare bat marrazkitzut, alde batetik ingurugirua eta aldaketa klimatikoan ingurukoak, bertzetik genero berdintasunen ingurukoak. Ikusten dugu hemen leku poi batean bizi garela, zuk ikusten duzu gazten artean eta gizartearen artean ere badela ardura hau zaintzaren alde? Bai, nik uste dut gartzainan adibidez, berzikletu eta dena ongiten dugule, saiatu benpiliten garela. Eta gero ingurue, nekazari handiz badire gartzainen, eta horiek bazterra garbitzen duzte, eta dena txukun dago, nekazarien gatik, o belaia zaintzen duztelako, denek uste dut gure partetik batzen dugule hau garbi egoteko edo ongi egoteko. Eta lagun giroan gai hau atratzen da? Aldaketa klimatikoan inguruko gaiak eta atratzen dire? Ez dugu sobera temo egitez solasten, baina bai beti aipatzen dugu ez, norbetek ez badu adibidez sozialia masure botatzen da, beti erten dugu zu, botar da, baina ez dugu sobera. Igual idortea ere bai, hemen nekazariek haunitzetan, aipatuko dut ere bai, zer nolako idorteak ez, aigaren pasten udaunten adibidez. Bai, normala den bezala bero haunditzen du, uri guti, nekazariak edirerten, belarraiteko ez duela uri egiten, Eta oraingoan, genero berdintasunan inguruan galdetu behar dizut. Zure inguruan zer ikusten duzu? Nola dago goera? Teorian uste dut denek badakigule nola den, baina gero ez dela teoria hori ez dela ematen. Elizondon bastu diren eraso sexista kasuek, antortxurroken ere bai. Eta uste dut, nahiz teorikoki badakigun denek, niken mantxo bagadaiela itzinet, kostata, baina niken ez dela betetzen. Hauniz badela hobetzeko oraindik, ez? Uste dut baietz. Ederki, orain ja bai saioa amaiera ematen hasiar gara. Gai xamurrago bat, zure ustez, gartzaingo txoko egitenak zeintzuk dira? Gartzainen, personalki, ni buelta bat matera gaten naiz, Urbaiora, Bailei, Urbaio, hor gustora. Gero lagunekin egoteko soziadia, hori baino toki horiek ez da. Eta hori dire bitxoko aipetuko nituenak. Eta herriko urtean zareko egun seinalatuak zeintzuk dira? Herriko bestak, San Martinek, hemen herriko errebestako berten jogune, eta gero inautiak. Horiek aipetuko nituzke. Ez dakinarentzat, noiz dire horiek, eta etorriko dire inotik autobusok eta autobusak. Urrien izaten dire, urrien 12, 11, adosten dugu, uniken ez dugu adostu noiz diren, baina más o menos hor izaten da. Gero San Martinek izaten dira azaroan, eta inautiak denek batean, denek izaten dugulek. Eta kanpoko bateri zer kontatuko zenioken gartzainen inguruan, kontu mandadin zein den duen xarma edo zertaz den espeziala? Gartzain xarma du, herri txiki eta polit bet dela, paisaje polite batuela arraz, mendi buelta politek maten aldirela, eta jazta ez du... Eta mendi buelta politetaz ari garela, egun bateko plan bat proposatu behar bat zenioke lagun batei, zen izango zen? Goizean elkartu, Urbaioko buelta eman, gero bajatu gustora. Elkartea sartu harra duzu nomait, Bai, elkartean bazkari betan tolatu, guata pare bat edan, eta bestan onden aralgan. Ederki, orain bai bukatzeko eta zuri pixkatu bekixago zautzeko, galdera motz batzuk egin barrizkizut. Bidaiatzea gustoko duzu? Egi erran, baztanentik kanpo ez zait sobera atratzea gustetzen, noiz baitere atra naiz, baina ez dut.
Ez. Ez duzuela inorat nosbait gustatuko zizune gatia? Oraingoz denpin buruen ez dut toki betola erratu dutena nahi dut gan. Horren, este bidea izaten baduzu nosbait, igual, hemen dekadozerako etxerbal batera. Ba, hola zerbait ingo dut. Eta, zer nahi duzu, mendia edo hondartza? Ez, nahiagot mendiregan. Eta herria edo hiria? Herria. Bizitokiak eman dezake bizipoza? Bai, uste dut baiet. Azkenean zure bizizaren tokien egoten zara gustora, normalean, eta niri pertsonalki gartzainen egoteak etoi, konten bizi naiz. Lasai eta ongi egoteko toki edo leku sekretu bat? Pues, Urbaioko bazter horietan. Lasai egoteko edo bizipoza izateko egoera bat? Lagun artea, lagunekin egotea, lagunekin pilotan, frontenisian edozen gauzetan, hori netako bizipoza. Liburu bat? Los pilares de la tierra. Pelikula bat? Vivir sin permiso. Eta zaletasunak? Pues pilota naitzea, frontenis, pilota pala... Padel oraindik ez? Padelean ere aitzen naiz, bai. Ederki aritz, mi esker gaurkoan gartzaingo ateak irekitzagatik eta elkarrizta polita gomateagatik, ederki segi. Venga, zuei esker mile. Aio. Aio. Egun ondona, zer moduz? Egun on, oso ondo, eskerrik asko, zuzemoz. Ondo, eskerrik asko. Dona Apellaniz, nieto zu terapeuta emozionala zara eta baita adimen emozionalean nola baita ditua, ezta? Orduan, gaur horren inguruan arituko gara pixka bat. Orduan, gaian urlitzen hasteko, konta eguzu, zer da adimen emozionala? Adimen emozionala, adimen mota bat da, Howard Gardnerrek esaten zuen bezala, ez dakagu adimen bakarra, baizik eta adimen anitzak ditugu, eta adimen emozionala sartuko zen pixka eta adimen anitz hauen tartean, ez? Honek laguntzen digu gure buruaren bitartez, arrazoiaren bitartez ulertzen, izena jartzen eta pixkat bideratzen gure bihotzean, gorputzean, gure abstrakto horretan gertatzen zaigun guztia, ez? Azkenean batzutan tripak mugitzen zaizkigu, ez dakit akagu gogoa oihukatzeko, dantza egiteko, eta hori izango litzateke emozioak bideratzen duena, ez? Azkenean gorputzaren mugimendu hori, erlazionatzeko, harremantzeko pixkat dakagun energia hori, eta adimen emozionalak egiten du pixkat burua eta bihotza edo gorputza lotu. Eta honekin lagundu pixkat arrazoiarekin, ulertzen, gure kontzientziarekin bideratzen gure emozioek egin nahi duten edo bultzatzen gaituzten hori. Eta pixka bat adimen emozionala lantzearen garrantzia ulertzeko, zer garrantzia esango zenuke dauzkatela nolabait emozioek gure eguneroko bizitzan? Emozioak, nik beti esaten dudan bezala dena dira. Emozio gabila gaude, emozioek laguntzen digute altxatzen, motibatzen, gure zauriak sendatzen, behar badegu deskantxoa ere bideratzen dute horretara. Azkenean, emozioa energia da, mugitzen gaituen energia. Eta energia hori gabe, ezin gara mugitu, ez? Nolabait. Orduan, emozioek laguntzen digute erantzun bat ematen bizitzen dugunari. Lanetik bota banaute eta behar badut lana, triste jarriko naiz, ingo dut tristurak lagunduko dit pixka sendatzen min hori, eta gero hori egin dudanean motivazioa izango dut, edo izan dezaket, lan bat bilatzeko hori behar hori baldin bada behar dudana, ez? Norbaitekin gatazka bat baldin badut, edo norbaiteko jukatzen baldin banau, edo jotzen baldin banau, nire haserreak laguntzen dit hortatik babestea, edo beldurrak ere bai, ez? Orduan, emozioek dakate helburu bat, dakate bete behar bat, guri beti laguntzeko. Gero gertatzen dena da, gure emozioek dakatela joera oso naturala, oso primarioak direla, eta behaiek dakate erabat guzaintzeko, ez? Askotan ez da guk nahi dugun edo behar dugunarekin egokitzen, eta hor gatazkak sortzen dira. Horregatik oso garrantzitsua da adimen emozional hori izatea. Ulertzeko emozioek zer egiten dute gure barruan, nola eta nora bultzatzen gaituzten, eta gero guk hori ulertuta erabakitzea zer nahi dugun gure bizitzan, eta zer da noberena guretzako.
Orduan, emozioen garrantzia ikusita, zein da adimen emozionalak daukan garrantzia edo jokatzen duen papera gure egunerokoan? Askotan gertatzen zaigu, egiten ditugula gauzak, oihukatzen dugu, batean negarrez hasten geha, oso euforiko jartzen geha, eta esaten dugu, ai ama, baina zergatik egiten ari naiz hau, ez? Edo eski haserretzen naizenean nik badakit ez dudala oihukatu nahi, baina eski ateatzen zait ezin dut kudeatu, ez? Justu adimen emozionalak egiten digu edo bide bat sortzen laguntzen digu hori egin ahal izateko. Azkenean, gutxinaka ulermenarekin, lanarekin goaz hori kudeatzen. Eta ez gara gure emozioen, ez gaude mende gure emozioen mende, eta hori oso garrantzitsua da. Azkenean, batzutan, gertatzen zaigu helduak garela, edo aurrak izan da ere bai, eta sentitzen dugu ez degula gure bizitza aurrera eramaten guk baizik, eta momentu batzutan gu desagertzen gara eta emozioak dira hor protagonista. Eta ondo atenatzen zaigunean edo funtzionala zaigunean zoragarria da, baina ez zaigunean oso mingarria eta frustrantea da, ez? Gure bizitzaren jabe ez garela sentitzeak mina handia ematen digu. Orduan adimen emozionalak pixkat kontzientzia horren bitartez laguntzen digu guk kudeatzen emozioak oso biziak diren momentu horietan eta presente egoten. Eta jendea behar bezan informatuta dago gai honen inguruan edo zer den adimen emozionala eta zertarako balio duen? Nik esango nuke gaur egun sare sozialekin eta internetarekin eta dugun informazio guztiarekin dagoela informazio gainezka bat, gaude sobreinformatuak, ez? Orduan, alde batetik horrek dakarron nora bat, nun informazio anitza degun eta iristen ari dan, ez? Gizartea konturatzen ari da, emozioek duten garrantzia eta askotan oso garrantzitsua da niretzako gure historia ikustea eta historia ikusten baldin badugu emozioen inguruan asko ukatu ditugu emozioak, reprimitu ditugu, zerbait txar bezala bizi izan ditugu, batzuk beste batzuk on bezala, eta emozioak ez dira onak edo txarrak, emozioak daude, emozioak behar ditugu eta beharrezkoak dira. Kontua da ulertzea eta horiek bideratzea. Orduan, gaur egun garrantzi hori ikusita informazioa dago, baina informazio horretan oso desinformatuak gaude. Izan ere, hori batzutan ikus dezakezu alde batetik informazio bat eta hurrengo segunduan informazio hori kontraesan moduan jartzen duen beste zerbait. Eta orduan hor zalantza asko sortzen dira, gero nola bizitzen dugun informazio hori, ez dira emozioak epaitu behar. Bale, perfecto, hori da titularra. Baina nire emozioak epaitzen ditut, zer egin dezaket? Orduan pertsona txarra naiz, lanketa bat eskatzen du honek guztiak. Orduan, ni pozik nago informazioa badagolako eta jendea, ni gogoratzen naiz, honekin hasi nintzenean, esaten nuela adimen emozionalan lan egiten dut, eta jendeak esaten zuen, zer da hori, ez? Gaur egun ematen du, pixkat, ari dela hori zabaltzen, eta, igual jendeak ez daki oso ondo zer den, baina ja ezaguna egiten zaio. Orduan, alde horretatik, bagoaz bide bat irekitzen, baina bide horretan, oraintxe bertan dena sartzen da. Orduan, inbar dugu garbitu eta pixkat hori ordenatu. Zuk esan duzun bezala askotan aurki daiteken informazioa nolabait desinformatzen du. Orduan, nora esango zenuke jo daitekela nolabait eskuratzeko informazio baliagarria edo kalitatezko informazioa? Zaila da, porque batzutan, karo, informazio guzti horrekin, nik esango nuke beti referentziazko pertsonak bilatzea oso garrantzitsua dela, eta ez sare sozialetan ikusten dugun edozein post edo tweet edo esaldiekin ez gelditzea horrekin, ez? Baizik eta, pixkat gehiago investigatzea, benetako interesa baldima dago, ez gelditzea titularrarekin, baizik eta, zeinek esaten du, hau, zein da pertsona hau, pixkat hor investigatzea eta referentziazkoak diren pertsona horiengan jotzea, ez? Ez dakit adituak, terapeutak, eta gero ere bai ikustea bakoitzari zer zaigun baliagarria eta nondik zaigun baliagarria. Askotan,
Trampa daka esaldi horrek, ze nik pentsatzen baldin badet, nire haserrea justifikatuta dagola, edo nire haserrearekin dudan jarrera justifikatuta dagola, nola haserrenago jo dezaket, eta ez den nahi hori landu, ez den nahi, edo ez dakit nola hortikan atera, hori auskitu dezakegu ere bai, ez, informazio horretan. Azkenean, bai, haserre baldin bazaude, jotzea ona da. Eta horrekin gelditzen baldin bagea oso jarrera, oso mingarria izan daiteke guretzat, orduan. Bueno, kontu zibili bar gea, ez da erraixa egia esan, baina bai bilatu iturri fidagarriak eta pertsona guretzako referente fidagarriak. Hori esango nuke importantea dela. Eta, bueno, lehen aipatu dugun bezala, azkenean adimen emozionala landu edo garatu daiteke zerbait da ez, baina gauza nola egin daiteke hori? Bide bat da. Hau da bide bat, ez dago helmugaz, hau da askotan denok nahi dugun erantzuna, ez? Bale, Dona, oso ondo, baina nola egiten da dago, ez? Zer egin dezaket? Zer gertatzen zaigu gauzak nahi ditugula ja. Orduan, nire beti esatet burua, alde batetik dijoala, edo erritmo bat duela eta bihotzak beste bat. Orduan, adimen emozionalak justo egiten du hori bide orekatu, ez? Buruak ulertzen du oso azkar, gauzak nik asaltzen dituanean, jendea esaten du, bale, klaro, ulertzen dut, hau egin eta bestea. Baina bihotzak, gorputzak, emozioak daka beste ritmo bat. Eta behar du beste bide bat, behar du praktika, behar du egin, behar du gutxinaka patroi batzuk sortzen joan. Orduan horrek eskatzen du nire buruarekin, egotea konektatuta nik egiten eta sentitzen duanarekin onartuz, ez epaituz eta bideratuz, aldudan maitasun eta goxotasun gehienarekin, eta hori beti da bidea, hori beti da lana, hori da eguneroko zerbait, ez? Ni baldin badakat ibiltzeko era bat, baina ibiltzeko era horrekin aldakako mina baldin badut, juten naiz fisio batera, esaten dit, Dona, aldatu behar dezu ibiltzeko era, honek ez dizulako ondo egiten. Bale, perfecto, erakusten dizkit ariketa batzuk, eta ni egunero nijoa ariketa horiek egiten eta gutxinaka era hori aldatzen. Hasieran ez badut kontzientzia jartzen eta hor egoten eta zapaldu bardet honekin bestearekin, ez dut egingo, tateako zait betidanik egin dudana, hori emozioekin berdin gertatzen da. Ni nire haserreekin jo egiten baldin badut, eta hori landu egin nahi badut, edo biktimizatu egiten badut nire burua, eta hori landu nahi badut, kontzientzia jarri bardet. Eta horrek askotan, lana eskatzen du, evidentemente, eta askotan nekagarria izan daiteke orduan. Zer egiten du jendeak, zer egiten dugu askotan esan, ni ezin dut aldatu, ni nolakoa naiz eta listo. Hori ez da egia, gauza da lana eskatzen dula, konstantzia bat eta hor egotea. Eta hori egiten aldaketa sortzen da. Niretzako beti, eta hau errepikatzen dut, ezin dugu jarri aldaketa helmuga bezala. Importantea bidea da. Ez dugu inora iritsi behar, inbar dugu ibili horrera bideratuak. Eta orduan, bide luzea dela ikusita, beharrezkoa da txikiak garenetik behar bada adimen emozionalaren inguruan ikastea, horrek baliagarria izango litzateke ez azkenean. Gure lehenengo urteetan, gure burua, gure garuna oraindik garatuta ez dagonez, garatzen goaz, hor esponja batzuk bezala gea, inkonsientean gaude eta dena jasotzen dugu egitzat moduan. Orduan, hor, lehenengo urteetan, 0-tik 7, 0-tik 12, 0-tik 3, lehenengo urteetan jasotzen baldin badegu adimen emozionala, gurekin etxean, eskolan, emozioak lantzen baldin badira, era onargarri batean, nun ulertu arazten dugun, nun onartzen ditugun, nun bideratzen dugun, oso ondo maitea, eserre zaude, baina ez dugu joko, egingo duguna da, kojina joko dugu, baina pertsona ez, marraztuko dugu, dantzatuko dugu, beti onartzen eta ez epaitzen eta laguntzen pertsona horri, energia hori bideratzen, argi dago hori pertsonak asimilatzen dula berea bezala ere, bai, orduan, zaharragoa denean, jungo da hori garatzen, era naturalago batean. Hala ere, adimen emozionala garatu daiteke edozein momentutan, garatzen goaz, nahi gabe, ez? Kontua da, zenolako adimen noruntz, ez? Bideratzen dugun. Eta ez badugu txikitan jaso hori ez da ezer gertatzen, jaso hortzen dugun adinarekin. Eta batzutan, bai, bidea izan daiteke oso luzea, ni beti esatet bidea da, eriotza arte, ez? Beti gaude ikasten, eta importantea da, txip hori izatea. Batzutan suertatzen da zailago edo ataskatu egiten gera, edo ez dakagu energia, hainbeste energia,
baina beste batzutan oso natural, fluido, errex egiten dugu. Eta hori da gozada bat, batean ikuste duzu, ostras, ze errex, ez? Nik uste hizkuntzak ikasten ditugun moduan, hasieran egon behar gara pentsatzen buruko mina dugu, baina gero iristen da momentu batean, non bakarrik atatzen zaigun, gero ataskatu egiten gera, berriz ere bueltatzen gera fluido horretara, nahiko antzekoa da. Eta, lehen aipatu duzu nolabait gero eta gehiago hitz egiten dela gai honen inguruan ez gero eta dirudiela gero eta jendea informatuagoa dagoela. Zergatik uste duzu eman dela nolai fenomeno hau edo orain mahai gainean jarri dela gai honen garrantzia? Nik berriz ere historiaren ijoa eta gure gizartearen historian zehar asko bideratu da edo garrantzia handia eman zaio buruari, kognizioari, ekintzari, ez? Hau egin behar da, berdin du sentitzezuna, ez badakazu gogoa egiteko egin behar dezu, fortzatu behar dezu zure burua. Eta, iritsi garen tokira, gizarte hau dugu, gure bere alde onarekin, bere alde kaskarrarekin, eta gauzak tope batera iristen direnean beti hor aldaketa bat sortzen da, ez? Jazta, horrela jarraitzen baldin badugu gizartean, badakigu zer dagoen, baina mundua esaten ari da, ezin degula horrela jarraitu, sobreesplotazio handia dagoela, gelditu behar gehala, kapitalismoa horrela jarraitzen baldin badugu, eske gure lurra suntsitzen ari gara, ez? Orduan, hor guztiarekin, zertara juten ari gara sentitzera? Ostras, igual gauzak egiteko bestera batera, edo bestera badago. Burua oso garrantzitsua da, baina zer gehiago dugu? Ostra, hemen dagona, nire gorputzean dagona, nire emozioak sentitzen dudana, tripan dagona, igual garrantzitsua da? Beitu, bai. Orduan, hortikan nik uste gizartea jundela bakarrik horrera, iritsi da, ez? Gero, aditu asko egon dira hor lanean, eta leheno ukatzen zen guzti hori, batean, orain dela 30 urte, hasi pixkat hori guztia mugitzen, ez? Eta gaur egun, gizartearen aldaketarekin ere bai, hori baimentzen ari gara. Eta, orain bai, amaitzeko duna ez dakit zerbait gehiago gehitzea gustatuko litzaizuken? Oso garrantzitsua den niretzako esatea, adimen emozionala denok dugun adimena da, gaitasuna hor dugu, kontua da, hori aktibatzea, ate hori dugula ikustea eta gutxinaka irekitzea, eta askotan esaten dugun bezala, ni zintzoa naiz, eta bai, lana eskatzen duen prozesu bat da, baina prozesu zoragarria da, azkenean norberarekin konektatzen dugu, zein garen, nolakoa garen, eta ematen digu potere bat, onarpenetik, maitasunetik, xamurretasunetik, eta gure bizitzaren jabe izaten laguntzen digu, beraz, niri bizitza aldatu dit, eta nire lana egunero da akonpainatzea jendea, nerabeak, familiak horrekin, eta ikusten dut mundu guztiak alduela egin, ez? Beraz, aurrera eta guazen sentitzea eta horrekin konektatzea. Bai, mila esker gurekin hitz egiteagatik eta adimen emozionalaren garrantziaz jabetzeagatik. Eskerrik asko zuei. Agur, ondo izan. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.